Amelia, Emakundek argitaratutako euskararen erabilera ez sexista liburuaren egilea zara. Zergatik behar da horrelako liburu bat? Begira, nire ustez, gai oso polita da. Luze pentsatu da, euskeran etzegoela zera hausnartu gai honetan. Gai hori etzegoela presente, ez? Aldameneko erderetan zegoela zer ikertu, baina euskeran ez. Baina, konturatu gara, apur bat hausnartuta, euskaraz ere badaudela hainbat adibide, eta gizartearen beste arloetan gertatzen diren parekotasun ezak hizkuntzan ere gertatzen direla. Baina nik ez nuke esango euskara sexista denik, ez nuke esango gaztelania edo frantsesa hizkuntza sexistak direnik. Bai esango nuke erabileran dagoela gakoa, erabilerak izan daitezkela sexistak edo arrazistak. Beraz, Amelia, lehen titularra eman diazu. Hizkuntzak ez dira sexistak, sexistak hizkuntzen erabilerak dira. Hain zuzen. Horren adibiderik baduzu? Bai, nik esango nuke oraindik erabiltzen dela adibidez gizon hitza pertsona designatzeko. Eta entzuten dugu, irakurtzen dugu, abestietan hor mantendu da, umeek oraindik ikasten dituzten abestietan, eta horren beste maite dugun izarren hautsa. Gogoratzen baditugu bertso batzuk, gizonak badu inguru latz bat menperatzeko premia edo gizonen lana jakintza dugu, baina ez da gizona esan nahi du pertsona edo gizakia. Eta badago gizon portatu. Googleen sartzen bagara eta jartzen badugu gizon portatu, aurkituko dugu hainbat aldiz oraindik erabiltzen delako esateko zintzo portatu, behar bezala portatu, adoretsu portatu, baina ez dugu aurkituko zentzu berberarekin emakume portatu. Orduan, badaude hor oraindik asimetria batzuk, gauza desberdinak emakumei eta gizonei erreferituta. Ara, hauxe da jendeari eta zuei etxekoi planteatzen dizuegun asmakizuna. Aita seme batzuek istripua izan dute eta aita hil eginda. Semea ospitalera eraman eta zirujau bila hasi dira. Gaztea ikusitakoan zirujaua oihuka hasi da. Ezin diote ebakuntzarik egin, nire semea da. Nola liteke? Zirujaua ama da. Begira, asmakizun hau sortu zuen irakasle valentziar batek zer adierazteko. Gaztelaniaz, ze zaila den maskulino orokor baten atzean, alegia, el que venga el cirujano de guardia. Nekez irudikatu algenuela emakume bat. Baina ara non, euskeraz ere, naiz eta euskeraz ez dagoen elementu hori, eta zirujaua izan daiteke emakume bat edo gizon bat, berdin funtzionatzen du, zailtasun berbera sortzen da asmakizun horrekin, ez? Nik hemen ikusten dut gakoa ez dagoela hizkuntzan, baizik eta gure burmuinean, hiztunon burmuinean, ez da, inertzia batzuk dauzkagula, garai batzuetan, beste garai batean, zirujaua zen gizonentzako lanbide bat, baina gaur egunez, eta hala ere horrela irudikatzen dugu oraindik. Seguru bateren bat etxean pentsatzen ari dela, baina zer esango zenieke hau guztia txorakeria badela uste dutenei? Nik esango nuke interesgarria dela, esango dut nik ezta? Esango nuke bizikidetzaren, sexuen arteko bizikidetzaren beste arlo bat dela, eta errespetua lantzea alor guztietan interesgarria dela eta hizkuntzan bereziki.